Hondakinen sailkapena ikusi ondoren, nola kudeatzen diren azalduko dugu urrengo bi ataletan. Ikastegi barneko kudeaketarekin hasiko gara. Ikastegi barneko kudeaketa, hondakina sortzen duen ikastegian bertan egiten den kudeaketa da. Kudeaketan zer sartzen da? Hondakinen sailkapena, hondakinak gordetzeko ontzi motak, ontziratzea eta etiketatzea, hondakinen biltegiratze mota, tarteko biltegiratzea ikastegi ekoizlean edo laborategian bertan egiten dena, ikastegi barneko kudeaketa, hondakinak erretiratzeko eskaera egiten denean amaitzen da. Ondoren, zentro barneko kudeaketa prozesuaren xehetasunak azalduko ditugu, eta hondakinak sortzen dituen ikastegiak du ardura osoa. Hondakin sanitarioak sailkatu eta bereizi egin behar dira hasieratik, eta ontziratzen direnean baldintza batzuk bete behar dira hondakin sanitario guztientzat, bigarren multzokoak edo hirugarren multzokoak izan. Ontziak behin bakarrik erabili behar dira. Kargarekiko erresistenteak izan behar dira, opakoak, iragazgaitzak eta itxidura hermetikoarekin. Poltzak eta ontzi erdizurrunak izan ezik, azken hauek nahi gabe irekitzea eragotziko duen sistema batez itziko dira. Gainera, hondakinak erraustu egin behar direnean, ontziaren materialek guztiz suntzitzeko modukoak izan behar dute, erretzean igorpen toksikorik ez sortzeko. Urrengo diapositibetan adibide batzuk aztertuko ditugu. Bigarren eta hirugarren multzoetako edukiontziak aurkeztu baino lehen, aipatu nahi dizuegu lehenengo multzokoak hondakin sanitarioak, sanitario ez espezifikoak, poltzetan sartu behar direla, eta hiri edo udal hondakinen araudi espezifikoaren arabera bildu, ez direlako arriskutsutzat hartzen. Diapositiba honetan, bigarren multzoko hondakinak biltzeko erabiltzen diren ontziak ikus ditzakezue. Bigarren multzoko hondakin sanitarioak, sanitario espezifikoak, arriskutsutzat hartzen direnez, poltza edo ontzi zurrun edo erdizurrunetan sartu behar dira, eta aurretik aipatu diren hondakin sanitarioen ontzi guztien baldintza orokorrak bete behar dira. Hondakin ebakitzaileen eta punta zorrotzen kasuan, ontziek, iragazgaitzak eta zulaezinak ere izan behar dira. Kudeaketaz arduratzen den enpresak, UPVHuri ematen dizkion ontzi guztiek lege eskakizunak betetzen dituzte. Hondakin ebakitzaile eta punta zorrotzetarako, bertan orratzak, bizturiak, guraizeak, kakoak eta abar sartzeko, UPVHuk 1,8, 5 eta 10 litroko edukiontzi hori txikiak erabiltzen ditu. Itxidura berezia dutenak, gardenkiaren eskerreko partean ikus daitekenez. Gainerako hondakin sanitario espezifikoak, jariakin biologikoak eta hemoderibatuak, kultibo plakak eta abarrekoak sartzeko, 20 edo 60 litroko edukiontzi homologatuetan gordetzen dira. Edukiontzi hauen ezaugarrietako bat tapa horia da, hirugarren multzoko hondakinetatik argi bereizteko balio duena. Gainera, likidoak ez diren hondakin sanitario espezifikoak kolore gorriko poltsetan bil daitezke. Gutxienez, 400 galga badute, diapositibaren eskumako partean ikus daiteken moduan. Azkenik, diapositiba honetan, UPVHun bigarren multzoko hondakinak biltzeko erabiltzen diren ontziak adierazi dira. Hirugarren multzoko hondakin sanitarioak, ez biologikoak eta nahasteak, 20 edo 60 litroko ontzi zurrunetan gordetzen dira. Edukiontzi hauen ezaugarri gehienak hondakin sanitario espezifikoen ontzien ezaugarri berberak dira, ontzi homologatuak dira, behin bakarrik erabiltzekoak, kargarekiko erresistenteak, opakoak, iragazgaitzak eta itxidura hermetikoa dutenak. Desberdintasun bakarra taparen kolorea da. Hondakin zitotoksikoen eta zitostatikoen kasuan, medikamenduak edo eurekin kontaktuan egon den materiala, tapa gorriak erabiliko dira. Iraungitako edo baztertutako medikamenduen hondakinen kasuan, tapa urdinak.
Hondakinak sailkatu eta ontziratu ostean etiketatu behar dira. Hondakin sanitarioak etiketatzean kontutan izan behar da hondakin kimiko arriskutsuentzat asaldutakoa, 7. moduluan. 2. eta 3. multzoetako hondakin sanitarioak sartzen dira talde horretan. Hondakin sanitarioen ontzi guztiak zuzen etiketatu eta identifikatu behar dira. Zuzen etiketatzeak esan nahi du ontziaren edukia zein den adierazi behar dela. Hondakinaren izena eta kodea, eta kasu bakoitzari dagokion arrisku piktograma. Eta zuzen identifikatzeak esan nahi du hondakinaren ekoizlea identifikatzea. Identifikazioaren barnean sartzen dira enpresa ekoizlearen datuak, unitatearen erreferentzia zehatza, izena, gakoa edo antzekoa. Hondakinaren arduradunaren izena eta ontzia zein egunetan hasi eta amaitu den betetzen. Gogoratu, etiketaren eginkizuna hondakina berehala identifikatzea eta izan dezaken arriskuaz ohartaraztea dela, bai erabiltzaileari edo kudeatzaileari. 2. multzoko hondakin sanitarioen kasuan, hondakin biokutsatuen nazioarteko bioarrisku piktograma erabiltzen da arriskuaz ohartarazteko. Eusko Jaurlaritzaren 21/2015 dekretuaren 2. eranskinean jasotako piktograma. Diapositiba honetan, multzorretako etiketa baten adibidea ikus dezakezue. 3. multzoko hondakin sanitarioen kasuan etiketak desberdinak dira, eta botika zitotoksikoak eta zitostatikoak bereizten dira. Diapositiba honetan ikus dezakezue adibidea. Botika zitotoksiko eta zitostatikoen hondakinen eta eurekin kutsatutako materialaren kasuan, piktograma zitotoksikoa erabiltzen da haien arriskuaz ohartarazteko. Ezkerrean dagoena da. Bota egiten diren medikamentuei dagokionez, HP0 kodea erabiltzen da arriskua adierazteko, eskuineko etiketa. 3. multzuko gainontzeko hondakin sanitarioen kasuan, nahasteak formularekin edo beste produktu kimiko batekin, produktu kimikoak berez dituen arrisku ezaugarri ez gain, 2. multzoko hondakinen berezkoa duten hondakin infekziosoen HP9 ezaugarria adieraziko da etiketan. Hondakin sanitarioak biltegiratzeko baldintzak eta ezaugarriak eta hondakin kimiko arriskutsuen kasuan erabiltzen direnak, 7. moduluan aipatu ditugunak, nahiko antzekoak dira. 2. eta 3. multzoetako hondakin sanitarioak biltegiratzean, segurtasun baldintzak hartu behar dira kontutan, irizpide hauen arabera. Debekatuta dago guztiz 2. eta 3. multzoetako hondakin sanitarioak aterpez kanpo ustea. Hondakinak dituzten ontzien bitarteko biltegiratzea, hondakinak sortzen diren lekutik hurbil dauden lokaletan egingo da. Baimena beharko da lokal hoietan sartzeko. Hondakin sanitarioen kudeaketaren aurretik erabiltzen diren biltegiratze lokalek aireztapen sistema egokia izan behar dute. Biltegiratzeko lokalak erraz garbitzeko eta desinfektatzeko modukoak izango dira eta garbitasun baldintza egokiak izango dituzte. Hondakin likidoak ordetzeko lekuek euste sistemak izango dituzte gerta daitezken izuri edo ontzi austuretarako. Biltegirik ez dagoenean, armairu batean edo antzeko sistemaren batean gordeal izango dira hondakinak. Lekua ondo seinalistatuta eta sarbidea mugatuta baimenik gabeko pertsonentzat. Gainera, komenigarria izan daiteke hotz ganberak edo izozkailuak edukitzea, hondakinak luzaroago edukitzeko gordeta erretiratuak izan aurretik. Hondakin sanitarioak beste produktu eta material batzuekin batera biltegiratu al izango dira baldin eta bermatu egiten bada bateragarriak direla produktu hoiekin, lokalaren eta erabiltzailearen segurtasun eta higiene baldintzak. Hondakin sanitarioen barne kudeaketan kontutan izan behar dugu besteaz beste zenbat denboraz eduki daitezkeen gehienez hondakina biltegian indarrian dagoen araudiaren arabera. Urrengo 2. 21/2015 dekretuak ezartzen dituen mugak ikusiko ditugu. 2. multzoko hondakin sanitario espezifikoi dagokionez, agente biziak dituzten txertoak eta euren bialak eta objektu ebakitzaileak edo punta zorrotzak gehienez 6 hilabetez eduki daitezke gordeta. Ikusi taularen azken zutabea. Eta 2. multzoko gainerako hondakin sanitarioen kasuan gehienez astebetez eduki daitezke gordeta. Araudiak hilabetera arte luzatzeko aukera ematen du temperatura 4 gradutik bera mantentzeko oste sistema bat izan ezkero. Bestetik, 3. multzoko hondakin sanitarioen kasuan gehienez
sei hilabetez eduki daitezke biltegiratuta medikamentu zitotoxikoak eta zitostatikoak. Eta formoletan edo beste produktu kimiko batean gordetako hondakinen atomikoen nahasteak, aldiz, zitotoxikoak eta zitostatikoak ez diren iraungitako edo baztertutako medikamentuen hondakinak urtebetez eduki daitezke gordeta. Bigarren eta hirugarren multzoetako nahasteak diren hondakinen kasuan, eskumena duen osasun agintaritza izango da biltegiratze epea ezarriko duena. Kontutan hartuta nahastearen osagaiak eta haien arriskua. Epe hori, inoz ez da izango sei hilabete baino luzeagoa. Hondakin sanitarioen barne kudeaketarekin amaitzeko, erretiratzeko eskaera egiten da. UPVHun eskaera bide telematikoz egiten da, inprimaki bat bete egiten da unibertsitatearen web orrian. Eta inprimakian, ikaslegi ekoizleek adierazten dute zenbat ontzi jaso behar diren, hondakin motaren arabera berezi da, eta zenbat ontzi berri behar dituzten. Inprimakia bialtzen zaio, hondakinen tratamenduaz arduratzen den enpresari eta baita unibertsitateko hondakinen teknikariari. Eskaera egin ondoren, martxan jartzen da hondakin sanitarioen kanpo kudeaketa. Ikastegiz, kanpoko kudeaketa. Urrengo atalean zehaztu egiten dena.